Kaixo gaurko bidean youtuberi buruz itzen goizuet. Aldaketa bat egon da youtuben eta interesgarri iruditu zait. E, Badak bezala edo askotan egin duten bezala, niretzako monetizaziorako minimoak dia bastante referentzialak e, komunitate bezala zer lortu e, planteatzeko, ez? Ez zorru beste monetizazioagatik beragatik baita ere kasu batzutan, baina e, garrantzitsua goiru zait, nik ulertzen dutela monetizazioerako minimoak diala plataforma horretan kontuan hartua izateko minimoak. De, eta nahi dut, nire izkuntzen alik eta e, kanal gehien egotea, minimo hori pasatzen dutena. Osa, kontuan argarri, kontxira itezkenak. Bueno, kontua YouTube kaldatu ditula minimoak. Orduan. Hau, izan daiteke, aitzakin interesgarria, esateko, ei, hey, eta lortuko bagenu euskarazko kanal guztiek behintzat bosteun arpide dun eukitzea 2000 20 orduena agian zailagoa da e, kampaina bezala egita baina irutzen zait arpide dunena dela eta horrek eukiko luke onura oso onbat denontzako e, bosteun arpide dunek koalitu kanal bakoitzak minimo, ehingo lukena izango zen, kanal hori izan eta beraz interesa dukan jenderentzako erresago iritsi alizatea. Hor e, hori izango zen, e, kanalaren ikuspegitik. Ba ez ikuslearen ikuspegitik, ikusgarriago eukiko zidun kanalak, eta eukiko luke askoz eduki gehiago errex, e, agertzen zaiona e, euskeraz. Meizke gainera, lortzen badugu, boste egun ukitzak, egun YouTubek ere askoz gehiagotan gomendatuko ditu euskarazko bideoak. Orduan, e, ikusle militanteak eukiko luke euskarazko duki gehiago, sortzaleak, baitaren militanteak, baina bueno, sortzaleak e, eukiko luke euskerazko Arrera hobea, suposatzen dut, eta, eta ikusle randomak eukiko luke pues, gehiagotan agartzen zaiolea euskarazko edukean. Eri, e, bastante plan hona e, iruditzen zait. Eta nola akit nik ze euskarazko kanal dauden? Zer non ikusi, bauka tresna bat YouTube euskeraz zaitzen dana. Orduan, zer non ren tresna honetan e, daude katalogoa eta zerrendak. Orduan, e, barkatu. <laughs> zerrendak eta katalogoa e, orduan, katalogora jumarko gineateke, onea, eta hemen agertzen dira kanalak, bale? Bueno, nahi dutzen zaita hau errexena, egiteko. Eh, giteko. orduan, hemen daude, euskerazko kanalak dauzkagunak topatuak. Orduan, juntzaitezkete zaitezkete eta esan dezakezue, e, lehen bat, ahi gitarra euskeraz lehen ikusiet, bale? Eta jutzen zate ematen dira dozen bideori, eta klikatzen dezue, hemen. Eta hemen izenean. ikusten dezue, jartzen dula, e, ez dut ikusten, sortzireun dabi arpiedun. dun. Sortzireun dabi Honek beteak dazka, beteak dazka. Bueno, e, lagundu ezak beti lagundu ezak ezue, porque miliara iristean, pues, gauza gaiago esblokeatuko ditu, baina... Eh, baina, gero adibidez, arkakuso juntzitezkete. Eta arkakusok dauzka irurenda goita emeretzi, arpi Ba, hau dago bastante gertu. Edo... Edo Andrea González. Andrea González dauzka Auska, pero un Orduan, juntaitezkete ikusten, hauek dia bi, eh? Bi egonez lehen behiratzen batzuk, eta, pues, baina gero, adibidez, pues, adibidez dago trikutxea bi. Kau, batzutan lan gehiago da, batzutan gutxeago da, trikutxeak dauzka goita mazazpi arpidun. Ni gomendatzen da gauza bat. Osea, e, norbaitek nahi balin badu hasi eta arpidutu kanal guztitera, usteetez, alezer, zertatzen. Baina, eee claro, horrek egin godu ateratzea eduki pila bat ez daizune interesatzen. Orduan, nik gomendatzen dizuet, bereziki arpidetzeko interesatzen zaizuen kanaletara, baina arpidetzeko. E, egin dezakezuen gauza bat, e, da, pues ari bidez, eduki bat, guapo irutzen zaizuena, baina zuei konkretuko ez interesatzen, pues igual bi alialdeo zue norbaiti. Nik usteet, lortuko bagenu, kampaina koordinatu bat e, egitea, lor dezakegula errez, e, kanal hauetako askok, ez bada guztiek askok, e, bosteun arpidun gainditzea.